Jaio dira bai, Pirritxen umetxoak etxean dira jada. Polita izan da ordunaldia. Pirritxen sabela hundituz eta biribilduz nola zijoan ikustea. Eskua gainean jarri eta umetxoen ustikotxoak eta txiribueltak sentitzea, haiekin ametxe egitea, haiei kontutxoak izan eta abestea. Orain, haien hotxek eta usain goxoak biltzen dute etxea. Une magikoetan magikoena bizi dute pailazoe. Ospitalean, lagun askok egin zieten bisita. Tartean, Miren Amorizak. Kaixo! Aiba, Miren, haze ustekabe atsegina. Kaixo, Mirentxu, begira gure txikiak. Jaio zirenetik handitzen ari dira. Bai irri polita dutena? Irrien lagunak dira eta... Oparitxo bat ekarri dizuet. Oparia, laso eta guzti, ez dut ba ikusten. Ikustezina baita, bihotzetik zuzenean belarrira doana. Zorritxo txiki bat da. Bai zera! Kanta bat da? Bai, amatxori kantatzen diot, eta gaur zuri Pirritx.